Kirola herritarrengana hurbildu nahi duela azpimarratu nahi dugu. Jaigiroan eta giro partaidetzan eta helburu horresekin, hain zuzen ere, sortu da jaialdi hau. Ekainaren 8 eta 9 kirolak kalera atera eta jendea kirola egitera animatu nahi dugu. Ez dio sola zein adinetakoak diren edo zein den haien egoera fisikoa. Jaialdia gainera badu eraginkarri berezi bat izan ere oso eragarkerriak diren modalitateen lehen urratsak egiteko aukera emango duten erakustaldiak eta tailerrak antolatu dira, batez be umeei, nerabei eta gazteei zuzenduta. Jarduera fisikoaren eta kulturaren artean erdibidean dauden adierazpenak dira. Horra hor, adibidez, parkour eta breakdance horien bitartez gazteenak erakarri nahi ditugu, kirola egiteko ohitura gal ez dezaten. Even if you did it with your friend undercover.